Arratsaldeon guztioi, eta mila esker gurekin izateagatik. Gaur 2008ko abenduaren 17an udalbatzarra ontara etortzeagatik. Ikusiko dezuenez berriro bozeramaileak gaude hemen eta publiko artean baita beste zinegotziak daude, ez dakit ikusiko da, baina denok jakinaren gainean egoteko. Muy buenas tardes y bienvenidos al pleno que celebramos hoy, día 17 de diciembre de 2020. Comentaba que aquí estamos sentados los y las portavoces y luego, pues para que se sepa, porque no sé si se ven las imágenes, pero el resto de concejales están sentados en los bancos que hay en el pleno. Así era hemengo diogu udalbatzarrari. Damos comienzo al pleno. Lehenengo puntua, 2008ko urriaren 29ko eta azaroaren 25ko akten onarpena. Interbentziorik ez balego, jarriko dugu gaia bozkatzera. Aldekoak? Aktak aho batez onartua geratzen dira. Bigarren puntua, Xozilt Akalt elkartearekin urte anitzeko hitzarmena berritzeko proposamena. Bai, kontuan hartuz 2004 garren urtean, lehenengo aldiz, Andoaingo udalak mugarik gaberekin urte anitzeko hitzarmena onartu zuela Larreinaga Malpaisillo udalerriko landagiroko gazteen heziketa formala laguntzea proiektuaren garapenerako Mertxe Bros Andoaindarren zuzendaritzapean zegoelarik aipatu egitasmoa. Ikusirik aurreko hitzarmena bukatu baino lehen, bai lankide voluntarioaren aldetik, bai udalaren aldetik, harreman eragonkorrakoa ezartzeko beharra ikusi zenez, gobernuz kanpoko erakundeen arten bitartekotzarik gabe proposatu zen Xozilt Akalt erakundearen eta udalaren artean arte arnitzeko hitzarmena sinatzea 4 urtetarako. Decía que en el año 2004, por primera vez, el Ayuntamiento de Andoain aprobó un convenio plurianual con Mugarik Gabe para el desarrollo del proyecto Apoyo a la Educación Formal de Jóvenes Rurales del municipio de Larreinaga Malpaisillo, en cuya dirección se encontraba la andoaindarra Mertxe Brosa. Visto que justo antes de finalizar el convenio anterior, tanto por parte de la cooperante como por parte del Ayuntamiento, se vio la necesidad de establecer un marco relacional más estable en el que no mediara una ONG, se propuso un modelo de convenio plurianual entre la organización Xozilt Akalt y el Ayuntamiento por un periodo de 4 años. Eta hain zuzen ere, bada gaur ona ekartzen deguna. Gure nahia izango litzateke Xozilt Akalt elkartearekin urte anitzeko hitzarmena berritzea, Larreinaga Malpaisillo udalerriko landagiroko gazteen heziketa formala eta ekintzailea bultzatzea proiektua burutzeko hurrengo 4 urtetarako. Hau da 2008tik 2023. Decía que nuestra intención es aprobar nuevamente la renovación del convenio plurianual con la asociación Xozilt Akalt para llevar a cabo el proyecto de apoyo a la educación formal y el emprendimiento de jóvenes rurales del municipio de Larreinaga Malpaisillo por un periodo de 4 años, es decir, del año 2020 al 2023. Bai zuzentzea, akats bat detektatu degula dokumentazioan, ez dakit jakinaren gainean, kontuatu zeaten, baina 4 urtez izango liratezke 26.930 euro. Batzordean komentatu zen bezala. Akats bat dago 2008an, baina 4 urteak izango liratezke 26.930 euro. Decía que el importe sería 26.930 por cada uno de los 4 años y que hemos detectado que en el primer año hay una errata y pone otro importe, pero tal como se dijo y así se acordó en la comisión, sería la misma cantidad por los 4 años de 26.930. Eta, orduan, hori izango litzateke bozkatzera jarriko genuena. Ez dakit interbentziorik ez balego, bozkatzera jarriko genuke gaia, aldekoak. Gaia aho batez onartua geratzen da. 3. puntua, giza eskubideen defendatzaileak babesteko udal euskal sarerari atxikitzeko proposamena.
Bai, kasu hau baita ere gizarte zerbitzutako batzordean ikusi izan. Babesarearen eskaera egin ziguten, giza eskubideen defendatzaileak babesteko Euskal Udal Sarea Andoaingo Udala bertako kide izan dadin. Kontuan hartu behar da, sare horrek aleginak batu nahi dituela lokalaren esparruan herritarren jarduera eremua berreskuratzeko, bai eta udalak defendatzaileak babesteko egiten duen ekintzari balioa eman nahi diola ere. Pairatzen duten ahultasun egoeraren hazkundearen aurrean espazio seguruak, nazioarteko ikusgarritasuna eta herritarrak sentsibilitatea eskatuz. Decía que este tema también se vio en la Comisión de Servicios Sociales. Es una solicitud que nos llega de Babes Area, que es la Red Vasca Municipal de Protección de Defensoras y Defensores de Derechos Humanos, y la intención es que el Ayuntamiento de Andoain forme parte de esta red. Teniendo en cuenta que dicha red lo que busca es aunar esfuerzos en la esfera de lo local para recuperar el espacio de actuación de la ciudadanía, así como poner en valor la acción del Ayuntamiento en la protección de las defensoras y defensores ante el incremento de la situación de vulnerabilidad que sufren, demandando espacios seguros, visibilización internacional y sensibilización a la población. Orduan gaur bozkatzera ekartzen deguna, hain zuzen, izango da giza eskubideen defendatzaileen babeseari buruzko adierazpen instituzionalari atxikitzea, babesaren sarea baitakar horrek. Ez da elkar inongo kosturik hori egitea, eta gero haiekin eta haieken antolatzen dituzten ekintzetan parte hartuko genuke. Decíamos que hoy lo que vamos a someter a votación es la adhesión a la Declaración Institucional sobre la Protección a Defensores y Defensoras de Derechos Humanos, porque ello supone nuestra incorporación a Babes Area, que no tiene ningún coste el hecho de estar adheridos. Y luego, eso sí, pues participaríamos activamente en la organización y realización de acciones conjuntas con dicha red. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera. Aldekoak? Gaia aho batez onartua geratzen da. Laugarren puntua, adingabei tratu ona emateari buruzko adierazpen instituzionala, edukorra. Bai, hau irakurriko dugu, haurtzaroekiko tratu ona bermatzeko konpromisoaren udal adierazpena. Declaración municipal de compromiso hacia el buen trato en la infancia. Haurren kolektiboa berez talde zaurgarria da. Horregatik haur eta nerabeen eskubideen adierazpenak haurtzaroari buruzko eskubide batzuk jasotzen ditu besteak beste. Bizitza, osasuna, hezkuntza, aizia, familia bizitza, indarkeriaren aurrean babestua egotea, ez diskriminatuak izatea eta haien iritziak entzutea. Indarrean dugun eta bideratzen gaituen legesparruak kontuan hartzen ditu eskubide horiek, baina horietako batzuk maiztasun eta larritasun batekin urratzen dira. Horrek gure erantzukizuna eskatzen du eta mobilizatu egiten gaitu. El Ayuntamiento de Andoain quiere presentar públicamente su compromiso unánime con todos los niños, niñas y adolescentes de este municipio, para que puedan crecer y educarse en entornos seguros y donde el buen trato sea una característica de toda nuestra comunidad. Gure asmoa borondateak eta jarduerak batzea da, haurtzaroa eta nerabezaroaren inguruko mehatzuen aurrean, gure udalerria babesteko benetako espazioa bihurtzea. Andoain quiere convertirse así en un municipio comprometido con el buen trato a la infancia, desde una apuesta institucional, contando con diferentes agentes sociales y con la comunidad en general, iniciamos un camino que queremos quede plasmado en un plan local de actuación. Esiser elkartearen eta Eduko Fundazioaren laguntza onartzen dugu. Prozesu horren lehen mugarria 6 hilabete barru izango da. Haur eta nerabei tratu ona emateko tokiko plan bat. 2021 urtean sozialitatuko dena. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera, aldekoak. Gaia aho batez onartua geratzen da. 5. puntua, Mikel Arregi Aranburu jaunak zinegotzi karguari uko egitearen idatziaren berri hartzea. Mikel Arregi Aranburu jaunak EAJ-PNV udaltaldeko zinegotziak 2020ko abenduaren 10ean aurkezturiko idatzia, eta kontuan izan da baita ere udal gobernuko kidea, horren bidez udaletxe hontako zinegotzi izateari uko egiten diolarik.
Visto el escrito presentado con fecha del 10 de diciembre por el concejal del Grupo Municipal EAJ-PNV y miembro del equipo de gobierno, don Mikel Arregui Aramburu, por el que se renuncia a su condición de concejal del Ayuntamiento. Halaber ikusita hauteskunde zerrendako jarraian zerrendatzen diren hautagai Andre jaunak uko egiteko aurkeztutako idatzia, también teniendo en cuenta el escrito de renuncia presentado por las y los siguientes candidatos de dicha lista electora: don Gorka Artolabe Ovide, don José Luis Huizi Leiza, doña Gurtzane Irigora Surreta Vizcaya, don Aritza Mondarain Aizpurua, doña Ainhoa Elola Aramburu, don Andoni Elosegui Ezcurdia, doña María Arantzazu Alonso Irigoras eta doña Maris Soledad Irigoras Balda. Horren bestez, hartuko genuke renuntzia hori, eta baita ere orain erabaki honi jakinarazi behar zaio hauteskunde batzorde zentralari aipatu hautagai zerrendan 14. postuan doan Huitzi Alfonso Alexander jauna zinegotzia izendatua izango dela. Y como consecuencia de esta renuncia, pues daríamos traslado del presente acuerdo a la Junta Electoral Central a los efectos de que sea nombrado concejal por la referida candidatura, el número 14 en la lista, el señor don Alexander Huitzi Alfonso. Orduan, batetik gure aldetik aipatzea Mikel Arregui Aramburuk gaur agur esaten digula batez ere politika mundura. Egia esan da 1980etik 2007 etengabe aritu zan EAJ-ko zinegotzi gisa. Denok dakigun bezala 1989an eta 2003an EAJ-PNV kalkategai gisa aurkeztu zuela bere burua eta 2003ko hauteskundetan bozkatuena izan zala. Eta 2019ko ekainetatik gaur arte gobernu taldeko kidea izan dela, 3. alkate ordea eta udaleko euskara saileko lehendakaria. Hori guztiagatik, gure aldetik, gure eskeronak eta beroenak bere lan guztia egin duen lan guztiagatik, eta batez ere, orain desiatzen dioguna momentuz gozatzea eta alde hortatik baita ere oparoa izatea. Decía que Mikel Arregui dice adiós hoy a su carrera política. Desde 1991 hasta el 2007 ha ejercido su actividad como concejal de EAJ-PNV de forma ininterrumpida. En 1999 y 2003 se presentó como candidato a la alcaldía, siendo en los comicios del 2003 su candidatura la más votada y recuperó la participación en el ayuntamiento de forma muy activa desde junio del 2019 hasta hoy, siendo parte del equipo de gobierno, tercer teniente de alcalde y presidente del área de euskera del ayuntamiento. Y por todas estas cuestiones, agradecer en nombre del ayuntamiento de Andoain a Mikel todo el trabajo realizado durante todos estos años y desearte que disfrutes mucho de esta nueva etapa y que vaya fantásticamente bien. Ni nire aldetik nola ez, guztien aurrean eskerrak eman, mila esker Mikel, egindako lanagatik, egindako esfortzuagatik, erakutsitako guztiagatik, hor egoteagatik bertan, eta zure ibilbide politikoa hemen amaitzen da gaur, baino ondoan izango zaitu dela pentsatzen dut, eta bestela ni izango nauzu ate joka orduan berriro denen aurrean eskertu benetan bihotz-bihotzez egindako lana eta egindako esfortzua Mikel. Erabakia, osamena egindan bezala, hartuko genuke eta eskatu bedeko dugu kredentziala, horrengoa Alexander Huizi izendatzeko.
Vale. Bueno, seigarren puntua, alkatetzaren ebazpenen berri ematea zehazki 662/2020 zenbakitik 708 zenbakira. Eta zazpigarrena zinegotzi aldunen ebazpenen berri ematea 878tik 1000-ra. Baina azkenengo puntua galderak, eskaerak eta proposamenak. Ez guk aurreko, atxalde hon denoi, Bai, igual. Atxalde hon denoi. Aurreko udal batzan galdetu genuen, eskatu genuen, 2020ko APP-aren eskaera guztien zerrendat erantzuna nahi genitu da, behar ziren babes galdeko gauzak eta beteta, jendeak esatzen ari zarelako eta egiaztatu nahi genudako. Hilabete pasada eta ez dugu erantzunik jaso, eta orduan berriro eskatzen dugu, guk usteet oposizio bezala eskubidea daukagulako informazio hori edukitzea. Entzun genuen, esan genuen bidaliko zitzaizuela, agindua emango dugu bidaltzeko zerrenda osoa, eta es que se ha pasado. Antia bukaztu zaizkizu. Atxaldeon, eta usten dut nahiko laburra izango naizela, baina hitz hauek esan gabe ez nun amaitu nahi nire ibilbidea. Nire azken parte hartzea da zinegotzi bezala, eta aprobetxatu nahi dut agurritz batzuek esateko. Idatzian jartzen nuen bezala, nire adina eta bizi dugun osasun egoera izan dira, arrazoi nagusia hartu dudan erabakia hartzeko. Nire lagun batek dioen bezala, zaharrak trastor dira, gu berriz helduak gara. Heldutasunera iritsi naizen honetan, esperientzian irabazi dut eta memoria baten jabe naiz. Heldutasun hori ona da zinegotzi lanak aurrera eramateko, baina hori oso baliagarria izan arren, ez da ezertarako indarrik eta kemenik ez badago. Eta horixe da, hain zuzen ere, falta zaidana. Zinegotzi lanetan aurrera jarraitzeko indarra eta kemena. Ona arrazoi nagusia nire erabakia hartzeko. Nekatua, oso nekatua bukatu dut, bai fisikoki eta baita psikologikoi ere. Hala eta guztiz ere, benetan sinesten dut udalgintzan. Herrigintzan egiteko modu egokia dela deritzot. Eta honetan jarraitzera animatzen zaituztet. Andoaingo herriak eskertuko dizuet. Andoainek merezi du bere alde lan egiteak. Bai, Andoainek merezi du. Eta hori dela eta nire anaia Ricardoren hitz batzuk ekarri nahi ditut gogora. Andoain herri humila, izen handirik gabekoa da. Horregatik maite dut gehiago.
Horrexegatik nago fier eta harro nire jaioterriaz. Ezagutzen baitut bertan lanean ari diren euskaltzale militante zahar eta gazteak, eta horregatik gordetzen dut Euskal Herriarengan esperantza. Eguneroko borroka isila, izen handirik gabea, hori da Euskal Herriaren eustailea. Gizon eta gazte horien izenak ez dira geldituko seguru asko Euskal Herriaren historiaren orrietan, baina horiek egingo dute posible, inor baino gehiago, Euskal Herriak historia izaten segitzea. Hitz hauek orain dela 51 urte eta erdi idatziak izan ziren. Bera hil baino 11 egun lehenago publikatuak Zeruko Argian, 1989ko ekainaren 29an, San Pedro egunean. Hitz hauek ez dute bat ere gaurkotasunik galdu, eta niri dagokidanez oso harronago Andoaindarra izateaz, Andoaingo herriari zerbitzu izanaz, orain zinegotzi moduan, lehenago herrigintzan, ikastolan, kulturarloan, politikan. Eta pentsatzen dut, zuek ere ni bezala hori egiten ari zaretela, egiten jarraituko duzuela, eta ondorioz gure erara ere, Andoaingo eta Euskal Herriko historia idazten ariko garela. Eutsi gorri gogotsu. Bukatzeko esker hitz batzuk esan nahi nituzke. Batzuk entzun dituzte gaur, baina bueno. Eskerrak euskara saileko langile guztiei. Beraiei esker bete ahal izan baitut nire egitekoa enbako zinegotzi arduradun bezala. Benetan eta bihotzez eskerrak eman nahi dizkiet eta eman beharrean nago. Era berean eskerrak enbakide izan zareten guztiei. Zuek posible egin baituzue gure bilerak gora behera handirik gabe egitea eta genituen betebeharrak betetzea. Luzatu nahi dut baita ere eskerrak udaletxeko hainbat eta hainbat langileri. Beraiekin gutxi edo gehiago izan ditudan harremanei esker, nire lanak betetzen lagundu diratelako. Eta azkenik zuei, zinegotziei, nirekin batera bide lagun izan zaituzte dalako udalgintza lan honetan. Eta nola ez, barkamena ere eskatu beharrean naiz, egin dudan edo esan dudan edo zergatik, inor gaizki edo minduta sentitu baldin bada. Barkatu bihotzez. Eta benetan bukatzeko, orain dela 13 urte eta erdi, 16 urteko udal ibilbidearen ondoren nire agurrean esan nituen azken hitzeki agertu nahi zaituzte. Andoain bizitzeko leku egokia egin ezazue, merezi dueta Andoainen bizitzea. Maita ezazue Andoain eta Andoaindarrak maiteko zaituzte. Besarkada batzuetako bakoitzari bihoz-bihotzez eta nahi duzuen arte, beti izango nauzue alboan. Eutsi goiari, animo eta bizi euskaraz. Eskerrik asko. Bueno, yo por mi parte, y antes de acabar, y también, bueno, en nombre del Grupo Municipal Socialista, decir que efectivamente esta última legislatura hemos podido trabajar codo con codo y de forma conjunta, tanto como equipo de gobierno como en las diferentes cuestiones que nos han llevado a cabo. Pero bueno, también tengo que decir que cuando yo empecé en el ayuntamiento, por otros motivos, bueno, pues tuve la suerte de conocerte y bueno, pues por otros temas también fuimos teniendo que conversar y hablar de muchísimas cosas y bueno, pues en ese sentido para mí personalmente siempre has sido una persona referente de este municipio y agradecerte pues toda la dedicación y todo el trabajo que has tenido para el ayuntamiento y para fuera del ayuntamiento, que también entendemos que se han hecho muchas cosas. Consideramos que bueno, todo ese, como acabas de decir, todo ese fruto de todo ese trabajo, pues efectivamente requiere muchas horas, requiere muchos esfuerzos y bueno, pues también muchas veces nos conlleva a tener pequeñas alegrías y en ese sentido pues agradecerte toda la labor y sobre todo ahora ya que disfrutes todavía si cabe un poquito más de la familia y de esta nueva etapa. Mila esker eta eutsi goiari baita. Bai, Mikel, bueno, goizian agurtu zaitut, baina gaur pixka bat joan taldearen izenean edo hitz batzuk esan nahi dizkizugu. Azken urte terdian, hainbatetan partekatu izan dugu bai udadeko batzordeen eta
udala beraren funtzionamendu buruzko kezkak, eta alde horretatik, bai nire izenean eta bai gure taldearen izenean, eskerrak eman nahi dizkizugu zuk zuzendu dezun batzordean, enban alegia, eroso sentitu garelako, eta eztabaidak eztabaida eta iritziak iritzi, oposizioko gure jarduna behar den bezala burutzeko aukera izan degulako, eta guzti horregatik eskerrak. Eta bestetik, agur hau kezkaz ere bizi dugu, gaur egun gure taldeak Eusko Alderdi Jeltzalearen udal taldearekin duen zubi bakarra ere badijoalako, eta hori kezkaz bizi dugu. Hau esan da, zorterik onena opa dizugu bizimodu berrian, gozatu familiaz, gozatu lagunetaz, biloba txikiaz, eta zaindu. Bueno, yo también me despido a la mañana, pero bueno, pues vamos a hacerlo. Pues eso es lo que te he dicho a la mañana, Miquel, que nosotros, aparte de las desavenencias que hemos tenido, creo que el trabajo ha sido bueno, conjunto, bueno, en lo que hemos participado. Pienso que sí que es verdad que eres un referente en Andoain por el trabajo que has hecho durante todos estos años y que lo cortés no quita lo valiente. Y luego, pues, la verdad que creo que sí que es verdad que se va a notar, o sea, tu falta. Lo siento por el chico que viene, porque creo que tiene el listón, que vas a dejar el listón muy alto. Y bueno, nada más desearte que disfrutes muchísimo de la vida, que es lo que nos queda, y que seas muy feliz. Y yo creo que nos vamos a seguir viendo, o sea que nada más. Bueno, bukatutzat eman baino lehen, eta bai, gaurko plenoa bukatu baino lehen, bai aipatu nahi du denok dakigun bezana, gabonak, familiakoekin eta lagunekin elkartzeko uneak diala, normalki musu, besarkada, hitz polita eta desioneko uneak direla, baina aurten gabonak desberdinak izango dira. Gogorra izango da, senide eta lagun horiek ikusi, musukatu eta besarkatu ezin izatea, baina oraindik ere data gogorragoak eta zailagoak izango dira azken hilabete hauetan maite dugun pertsona bat galdu duten familientzat. Orduan alde hortatik, bai familia horiei guztiei bidaltzen dizuegu musurik handiena eta gure indar eta adore guztia. COVID-19ak den aldatu du, eta batez ere benetan garrantzitsua zer den kontura hasi eta balioetzi digu. Inoiz baino gehiago agerian geratu da gizarte bat gehala eta egiten duguna edo ez deguna egiten diogunak eragina duela beste pertsonarengan. Horrexegatik eskatzen dizuegu behin bat baino gehiagotan, gabonetan batez ere, inoiz baino gehiago zuhurtziaz eta erantzukizunez jokatzeko, eta batez ere arauak errespetatuz. Gure eskubia da, baina baita gure betebeharra ere. Ezin baitugu hirugarren olaturik onartu. Jai zoriontsuak opa dizkizuegu eta goza dezagun denok arduraz egu berriaz. Decía que la Navidad sin duda son momentos de encuentro con familiares y amigos, y son momentos de besos, abrazos, palabras bonitas y buenos deseos. Y este año pues va a ser una Navidad diferente. Va a ser duro no poder vernos, besarnos, abrazar a esos familiares y amigos, pero todavía son unas fechas más duras y complicadas para aquellas familias que a lo largo de estos meses han perdido a un familiar. Y por todo ello, en nombre de todos, trasladaros nuestro mayor beso y toda nuestra fuerza y ánimo. Tenemos claro que la COVID-19 lo está cambiando todo. Nos ha hecho darnos cuenta y valorar lo que realmente nos importa. Y más que nunca se ha puesto de manifiesto que lo que somos una sociedad y que lo que hacemos o aquello que dejamos de hacer a nivel individual repercute en las otras personas. Así que os pedimos que esta Navidad actuemos de una manera responsable, más que nunca con prudencia y sobre todo respetando las normas. Es nuestro derecho, pero también es nuestra obligación,
porque si algo está claro y algo estamos aprendiendo es que no nos podemos permitir que haya una tercera ola. Así que desearos unas muy felices fiestas a todos, pero sobre todo que disfrutemos responsablemente de la Navidad. Mila esker.